Reas, Eina eta Zeisna elkarteon baitan bildurik daude Nafarroko ekonomia alternatibo eta solidarioan ari diren erakundeak, laneratze enpresak eta gizarte ekimeneko enplegu zentro bereziak. Gure iritziz, tokiko kontratazio publiko arduratsua lurralde eta gizarte kohesiorako aukera da Nafarroan eta horregatik haren aplikazioa bultzatu nahi dugu. Kontratazio mota horren bidez, toki entitateek gizarte eta ingurumen arloko irizpideak erabiltzen dituzte erosketa eta kontrataziorako prozedura publikoetan. Beraz, tresna estrategikoa da gizarte ongizatearen eta tokiko giza garapen jasangarriaren aldeko politika publikoak toki esparruan bultzatzeko. Funtsezko tresna da sektore diskriminatuen laneratzea errazteko eta funtsezkoa ere izan daiteke ekonomiaren eta biztanleriaren aldetik gainbehera doazen Nafarroko landa eremua garatzeko. Aitortzen dugu, legedia kontratazio publiko estrategikoaren aldekoa dela. Hau da, bai sektore publikoaren kontratuei buruzko estatu legea, bai kontratu publikoei buruzko foru legea. Baina aldi berean ikusten dugu oraindik ere, badela zer egin handia kontratazio molde hori Nafarroko toki administrazioetan barneratzeko eta eguneroko jardunean normalizatzeko. Reas, Eina eta Zeisna erakundeok proiektu hau jarri dugu martxan kontratazio publiko arduratsua toki entitateetan areagotzeko asmoz. Gure iritziz, premiazkoena da lurraldeko funtsezko eragileak instituzioen praktika horren inguruan sentsibilizatzea eta behar diren baliabideak ematea kontratazio mota hori egiazki ezartzeko. Toki administrazioetako ardura politikoa duten pertsonei oroitarazi nahi diegu, tokiko kontratazio publiko arduratsua derrigorrezkoa dela legez eta erakutsi, haren bidez noraino bultza ditzaketen politika publiko egokiak guztien ongia eta pertsonen ongizatea sustatzeko, bai eta gizarte eta ingurumen jasangarritasunaren aldeko politikak lurraldean sustatzen laguntzeko ere. Toki entitateetako kontratazio prozesuetan ardura teknikoa dutenei, berriz, oroitarazi nahi diegu badagoela legezko euskarri sendo bat eta halaber behar diren tresnak eman nahi dizkiegu prozesuak arintzeko eta auzirik ez izateko. Azkenik, lizitazioetan parte hartzeko aukera duten ekonomia sozial eta solidarioko erakundeei ikusarazi nahi diegu zer nolako indarra duen tokiko kontratazio publiko arduratsuak eta haren bidez zer nolako aukerak izan ditzaketen. Era berean, ahaldundu nahi ditugu lizitazioetan aurkezteko errepararorik izan ez dezaten. Hiru eragilei erakutsi nahi diegu praktika honek gizartean eta lurraldean duen eragina ere, eta halaber behar diren baliabideak haien eskura jarri kontratazio mota hori toki administrazioan errazteko. Eta zergatik egiten dugu? Kontratazio publikoa arduratsua eta estrategikoa baldin bada, tresna eraginkorra delako politika soziala garatzeko eta formula egoki bat lurraldeko jarduera ekonomikoa areagotzeko. Kontratazio publikoak eskaintza ekonomikorik onenaren bilaketa klasikoa gainditu duelako, kalitatearen eta prezioaren arteko erlazio onenaren alde egiteko. Hain zuzen, kontratazio horren inpaktuak eta eraginkortasun sozialak eragiten dute objektiboki bere kalitatea eta horregatik da orain derrigorrezkoa irizpide sozialak sartzea kontratu publikoen lizitazioan eta esleipenetan. Jarduera horren garrantzi ekonomikoa frogagarria delako, BPG-aren 14% eta 19% artekoa baita, eta izaera publikoa duenez oso garrantzitsua da bermatzea gardentasun eta herritarren kontrolerako irizpide demokratikoekin bat garatzen dela, eta lagungarria dela guztion ongia eta pertsonen ongizatea lortzeko, bai eta gizarte eta ingurumen arloko jasangarritasunaren aldeko politikak sustatzeko ere. Ekonomia sozial eta solidarioa, toki administrazioaren ezinbesteko laguntzailea izan daitekelako gizarte politiken garapenean, bai sortzen duten enpleguaren kalitateagatik, bai lurraldearekiko duten loturagatik eta konpromisoagatik, bai eta eragiten duten itzulkin sozial eta ekonomikoagatik ere. Hari esker, lan merkatuan sartzeko zailtasun handienak dituzten pertsonek baldintza duinetan lan egin ahal izateko aukerak izan ditzaketelako, bai baztertuak dauden edo baztertzeko arriskuan dauden pertsonek, bai desgaitasuna duten pertsonek, hortxe dago adibidez, kontratuen erreserba, bai gizarte ekimeneko enplegu zentro berezietarako, bai laneratze enpresetarako. Zederna Garalur, garapen agentzia bezala eta ni lehendakari bezala, animatzen du hemendika nolabait kontratazio publiko arduratsuna egitea denen artean. Gure balorea eta gure lan ederra da nolabait hemengo enpleguak eta bizilaguna segitzea gure herrian, bai lanean egiten bizitzen eta nolabait gure herrian indarrean jartzeko.
eta nire ustez honen bidez egiten aldugu aukera ederra eta animatzen dut hemendikan jendia favorez parte hartzeko, bai udalak, bai pribatuak, eta tresna hori erabiltzeko. Elkarlanean egin behar dugu bai edo bai, eta gai hau interesgarria eta importante ikusten dugula nolabait pauso horiek aurrera emateko. Zergatikan zen azkenean bada tresna izugarri interesgarria ikusten dugula eta nolabait probestu behar dugu elkarrekin egiten badugu zen azkenean zedernak badu nolabait informazioa unitz, baina aurrera pauso eman behar dugu gauz horiek betetzeko eta denak nolabait bere konpromiso hartzeko. Xabier Alkoaz naiz, Tafallako alkatea eta Nafarroako Udal eta Kontsejuen Federazioko lehendakaria, eta bideo honen bitartez tokiko kontratazio publiko eta arduratsuarekin bat egitea eskatzen dizuet. Zergatik, argi dugu Nafarroa lurralde dibertsoa dela, oso errealitate ezberdinak daudela, eta hain zuzen ere aurten federazioaren barnean aurrera atera dugun despopulazioaren inguruko txostenean argi gelditzen zen tokiko ekonomia garatu behar direla, poblazioa bertan bizitzen gelditzeko. Hain zuzen ere hori da legak baita esaten diguna, eta horretarako federaziotik uste dugu tokiko kontratazio publiko arduratsua erramienta oso potentea izan da daitekela hori hain zuzen ere garatzeko.